Kaixo guztioi eta ongi etorri gurera. Gaurko Euskal City saioan ere bi gonbidatu ezin hobe izango ditugu, biak nafarrak eta euskaldunak, eta lehenik eta behin elkar aurkeztuko ditugu eta ondoren euskararekin izan dituzten esperientziak elkar banatuko dituzte gurekin. Irriketan zaudetela gure gaurko gonbidatuak ezagutzeko, bagoazen saioa hastera. Hemen ditugu gaurko gure gonbidatuak, ikusten du txintxo prest daudetela saioa hasteko, ezta? Bai. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman behar dizkizuet, eta ongi etorria baita ere Xaloa Telebistara Euskal Cityra etortzeagatik. Eta aurkezpenekin hasiko naiz, zurekin hasiko naiz, Aingero Epaltza, ezaguna zaitugu etxe honetan, oso ezaguna, baina egiguzu aurkezpentxoa, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ni zera Iruñeko naiz. 58 urte ditut, kazetaria naiz, kazetari hasi nintzen, baina ja duela zenbait urte itzultzailea naiz Nafarroako gobernuan, eta hortaz aparte idatzi egiten dut, eta baditut hainbat liburu idatzirik. Betidanik izan du, zuk euskaraz idazten duzu, betidanik izan duzu argi Aingeru euskaraz idatzi nahi zenuela? Ni hasi nintzen idazten erdaraz hasi nintzen. Eta nik uste dut 17-18 urtetan erabaki nuela aldaketa egitea eta euskaraz idaztea. Eta horrez geroztik euskaraz idatzi dut, eta ez dut orain arte aldatzeko arrazoirik aurkitu. Eta bestaldean nor dugu, aurkeztu zaitez, gure ikusle zu ezagutzeko, nor zaitugun? Ni Maite naiz, Artasoakoa, eta irakaslea naiz lanbidez, eta momentu honetan ere kultura zinegotzia naiz Artasoa. Herri polita Artasoa, ez da? Bai, noski. Gustura bizitzara bertan. Bai, oso herri erosoa da bizitzeko. Iruñetik oso hurbil, Tafaiatik ere, Lizarratik ere, eta oso lasaia. Irakaslea zara, euskaraz irakasten duzu? Bai, latina eta grekoa euskaraz irakasten dut. Hizkuntza gustoko dituzu orduan. Primeran, hemen aukera izango duzue, bai euskaraz eta nahi duzuen hizkuntzetaz hitz egiteko ere, eta ikusten dut asko duzuela biok ere hitz egiteko, bai irakaskuntzaletik, bai kazetari moduan, idazle moduan, eta bakarrik utziko zaituztet, kafetxo bat hartzera noa, eta gero itzuliko naiz, zer moduz doan zuen solasaldia ikustera. Ongi? Venga, gero arte. Niri pizza gaztarekin gustatzen zait. Eta orduan pinez ez zaitu esungi sartzen. Aingeru, Iruña, 58 urte. Itzultzailea, kazetaria, idazlea. Ni izatekotan ez dakit zer naizen. Ez dakit zer naizen, ematen du euskalduntza da euskara ama hizkuntza duena, eta nik euskara aita hizkuntza dut, orduan ez dakit zer naizen. Euskaldun guztiekin. Euskaldun gehiagorekin. Mutilekin gehienetan ika, eta neskekin gehienetan zuka, baina adibidez alabari iketan egiten diot, eta nire iloba gehienei iketan egiten diot. Bai, nik zera, Nafarreki alderaz mintzatzen, da normalean mintzatzen izan edo erabiltzen duen euskalkia. Gero Bizkaieraz ere, nire Bizkaiko familiarekin egiten dut, eta Iruñan harrapatzen ditudan bizkaitar guztiekin, eta Lapurtera ere gustatzen zen, Lapurdira joaten izlaik. Utxean,
Ez, baina nik adibidez nire bizitzaren zatirik handiena euskara ziten dut. Orduan ez dakit portzentaietan, baina ni seguru pasatuko ditut egunak erderazin gabe. Bai lantokian, bai etxean euskara ziten dudalakoz. Orduan nire lan hizkuntza euskara da eta nire familia hizkuntza euskara ere da. Orduan nik erdera gutxiten dut. Artasoarra. Bai. Artasoak badu euskararekin ez dakit lotzen duen zerbait, ez? Baldin bada zerbait artasoaz izenetik beretik hasita, ez? Euskararekin. Beti esaten da Artasoako lurrek hitz egiten dutela euskaraz. Euskaraz. Zen toponimia, iaia, bueno, agian badago, zonalde batzuetan badaude izen mistoak, baina euskalduna beti badago. Zen euskaraz hitz egiten du. Aitaka, Zerkondo, Adeldo, ez dakiz zer. Euskaraz hitz egiten du. Baina, aspaldi galdu zen. Aspaldi galdu zen, eta gainera gaur egun nik uste nuen ja zonalde mistoan edo zegoela, baina non baita ez da? Ez, gelditu gara mugan. Aurten egin den legeren aldaketarekin, ez badakizu herri asko eskatu zutela sartzea, egin zuten prozesua, baina gurea gelditu zen horretatik kanpo, eta orduan gelditu gara zonalde mistoaren mugan. Zoritxarrez, baina horrela da. Zu zinegotzia zara, igual urrengo urtean. Bueno, ez dakit, ez dut ikusten, legislatura honetan behintzat ez dut argi ikusten. Urrengo lege intzaldian itzen darko da. Auskalo. Auskalo zer gertatzen da. Hori da. Hala ere, giroa, euskal giroan ikusten dut. Aldatu da, zen urte batzuetan izan da pizkatxo bat gogorragoa, euskalduna edo euskaltzalea. Euskaldun asko daude. Euskaldun gutxi gara, baina euskaltzale asko daude. Aurtengo, azkenengo korrika, izan zen izugarria, kriston tromba erori zitegun gainea, eta ala ere, jende asko umeekin eta helduak eta zaharrak ere, korrika egiten. Baina euskaltzaleak bai, beti izan dira. Baina, badaude ere izan dira, gero eta gutxiago nik uste, baina oraindik badaude euskararen aurkako jarrera daukatenak ere bai. Hori ze zaila edo ze motela den, ez da hori gainditza. Ikusten duzu hori jendearen abiztenak, eta lurrak hitz egiten du euskaraz, baina jendearen... Erregistroak ere bai, ez da? Bai. Iruñan ere gauzak aldatu dira, ez dakit, kanpotik edo herrietatik edo etortzen zaretenok ez dakit somatzen duzuen edo... Ikustu baietz, baina gehiagoan zuek barruan bizi zaretenok nabaritzen duzu gehiago. Nik gero eta gutxiago etortzen, egunero lanera, baina gero kaleetatik eta ez... Hombre, guk somatzen du giro aldaketa, somatzen du giro aldaketa aspaldi aldatu zen giroa. Ni oroitzen naiz, ni txikian nintzenean, Iruñean nik uste nuen guk baizik ez genuela euskaraz egiten. Eta edo gutxi batzuk hor biltzen ginenok. Orduan gure aita oso, eta ama ere bai, oso elizkoiak ziren, eta baziren ematen zuten euskarazko mezak eta gu han ikusten genituen jendeak, pentsatzen genuen horiek bakarrak ziela Iruñean. Gero bartu ginen euskaldun gehiago zegoela, eta gero zenbait jende euskaldun duen. Naiz eta gaur egungo ikasleek ere ereduan matrikulaturik egonik hitz egiten dute askotan gaztelaniaz edo asko. Baina nabaritzen da jendeak ikasi duela eta heldutzean agian naiz eta nerabetasunean hainbeste erabili. Heldutzean badakite eta nabarituko da. Nik uste dut nabari dela. Giro aldaketa handia. Eta gero baita euskaldundu ez den jendearen aldetik ere. Ikusten dituzu mutur beltzak, ikusten dituzu euskararekin bat ere, euskarari gorrotua dion jendea, baina nik uste dut hori ere bera joan dela, ez? Nik uste dut hori da aldaketarik handiena, ez? Ez izateain jarrera erasotzaileak. Nik uste, eta urte hauetan ere,
hori somatu izan da, nik uste kalean berean. Nik uste tala ere oraindik badugula lana, Bai. Artasoan eta Iruñean. Zuk etxetik ikasi duzu euskara? Aita euskalduna nuen, bai, aita euskalduna genuen. Gainera kuriosua da, batzutan galdetzen diatenek euskaldun berria zara, eta ez, euskaldun berria nire aitatxi izan zen, aitatxi bizkaitarra. Horrek euskeraz ikasi baitzuen, bere aitak bazekien, etzion erakutsi, eta gero ikasi zuen mende hasieran. Osea, 20. mendearen hasieran. Eta horrek erakutsi zien, nahiz eta bizkaitarra izan, Lizarrako batekin ezkondu zen, baina bere seme-alabei euskeraz irakutsi zien. Eta gure aita Lizarrako batekin ere ezkondu zen berriz. Bai. Eta hala ere erakutsi zigun euskeraz. Eta harekin betu euskeraz ziten genuen. Baina gure artean, oraingo nerabeak bezala, gure artean, anai-arrebon artean, normalean ordea ziten genuen. Eta 17-18 urtetan aldatu genuen, eta gaur egun euskaraz baizik ez egiten gure artean. Pizzarik ez. Maite. Artasoa. 53. Irakaslea. Berria. Lanean, lan egiten dut euskaraz egiten den instituto batetan, eta gero etxean familiarekin. Familia hurbilekoak. Gustatuko leitzaidaken nire herriko jende askorekin hitz egitea, zen oso euskaldun gutxi gaude herrian. Zuka, ikarik ez dakit. Ez, Euskara Batua. Ez, oso euskaldun gutxi daude orduan ez da posible. Nire txikitan ez duen entzuten euskara, inondik ere. Baina, hitz asko bai erabiltzen genituen, zen gaur egun galdu dira Artasoako hizkerako hitzak galdu egin dira, baina lehen erabiltzen genituenak, nik inoiz ez nuen joaten tobogan batera, nahiz eta gaztelaniaz hitz egiten. Mani joan al forristorio. Al? Forristorio. Bai ba, nekien. Artasoan esaten da forristarse. Forristarse zen hori ba... Bai, tramankuluak sortu baino lehen, edo zein ezpoindatik ere, euskarako hitza, ez? Botatzea zen forristarse. Eta jarri zutenean lehenengoa hori burdinezko tramankulu hori, deitu genion, el forristorio. Hori ja, gaurko gazteek ez dakite, Ez dakite, bai. Aldaketa Iruñan ere nik ustut, Iruñeko jende helduagoak batez ere erabiltzen ditula, berak jakin gabe askotan euskal hitzak erabiltzen ditula. Baina, ja gazteek gutxiago. Hor bada higadura bat. Telebista eta telebistaaren mundua eta komunikazioa eta internet. Eta orduan, ze urtetan hasi zinen orduan euskaraz ikasten? Nik euskalduntzaren prozesua kuriosoa izan da. Hasi nintzen, gazte-gazteetik. 15 urte dola, herriko batek, Iñaki Buzunarizek, hemengo irakasle batek, herrikoa zena, uda batetan, ematen zigun klaseak eta bagenden adini guztietako jendea. Oso kurioso izan zen, ni txikienetariko bat nintzen. Eta beste guztiak helduagoak. Eta horri izan zen lehenengo kontaktua. Eta gero, hasi nintzen ikasten Salamankan. Salamankako unibertsitatean ikasi nuen nik filologia, eta filologiako fakultatean bazegoen beka bat, Aita Larramendi deitzen zena, eta bazeukan diru laguntza bat. Eta garai horietan geunden euskaldun askoan, euskaldun eta euskaltzaleak, eta sortu genuen guk euskaltegi bat, denak ziren euskaldunak nizan ezik, horrezagatik idazkaria, nik papeleta zaparatzen nintzen. Eta orduan fakultateak utzi zizkigun gela batzuk eta fotokopiak eta hori, beka horrekin ordaintzen genuen eta 100 piko ikasle izatera llegatu ginen, irakasleko, hori unibertsitateko irakasleak eta guztiz, apuntatzen ziren, eta irandu zuen urte batzu. Nila etorri nintzenean
berriro Nafarrora, hasi nintzen berriro ikasten, eta ja ez nion utzi ikasteari bukatu arte. Hor, Zubiarte, gaur egungo Zubiarte euskaltegia dena, baina ni egon nintzen Azpilagainan, Sanduzelain, lehenengo garaietan. Eta gero, hor Sanduzelain bukatu nuen, eta gero lanean hasi nintzen Ereduan, eta orduan horrek laguntzen dizu gehiago ez. Zen, klaro, kontutan hartu behar da, zonalde erdaldun batetan bizizarenean oso erdalduna dena, gurea bezala, euskaraz egiteko aukera gutxi. Orduan, agian ikasten duzu, baina gero galdu egiten duzu, eta baina nik, lana euskaraz egiterakoan, ez nuen galdu. Horrek laguntzen zaitu horri euskara. Hori da. Bai, nire prozesua, ni ikasketak hemen egin nituen, kazetaritza ikasketak, gero bere alaioan nintzen Euskal Telebistara. Eta gaztelaniaz ikasi zenuen hori? Nik gaztelaniaz ikasi zenuen, nik ikasketa guztiak gaztelaniaz egin nituen. Gu zazpian aiarreba gara, eta bizarrenek gaztelaniaz egin genituen ikasketak, eta bost gaztenek euskeraz. Baten batek ez dena, oraindik ez zelako zailatu, batxilergora edo, baina gaineakoek bai. Nik eta gurana izarrenak guk izan behar genuen lehenbiziko ikastolako, Iruñan irekitzeko egon zen lehenbiziko ikastolako ikaslea. 73an, baina polizia gu baino lehenago ailegatu zen. Orduan gu ailegatu ginenean ja presentatua zegoen. Orduan horregatik ez genuen hori 73an nik uste, 73an edo 75an, nazabitzen, 73an nik uste. Eta hori, gero ja 2 urte edo 3 urte geroago, ja abiatu zen lehenbiziko ikastola, eta horre ja segida izan zuen. Baina gu zarregiak edo ginen edo sartzeko. Bai, erdeaz ikasi nuen. Baina gero nire lan profesional gehiena euskaraz egin izan dut. Euskal Telebistan lehenbizi, gero ona etorri nintzen Navarra hoi egunkarira, eta hor euskaraz eta erdeaz egitzen nintzen. Eta gero ja atera nituen oposizioak itzultzaile lanerako, Nafarroko gobernuako, eta hor nabil. Segitzen dute pixka kazetari lanak edo kolaborazioak eta egiten. Zen itzulpenak izango dira, ez da mortalak, ez boletinak edo lako. Bai, ni urtea unitzetan ibili izan nahiz zera boletina itzultzen. Eta baina, erraten dudanean urte unitz, jaia 20 urte, aritu nahi zortan. Eta aspaldi honetan bertzelako lanak egiten ditut, eta itzulpenak beti ere, baina diferenteak. Eta gierren nik uste dut eskertzekoa dela. Benetan, ez da oso, lan polita da alde batetik, ez? Esfortzua handia eskatzen dizulakoz, batzutan alako testu erderaz ere konprenitzen zailak direnak. Hori da. Euskeraz, ez dakit, modu gutxi gora bera konprenigarri batean ematea. Baina, ez dakit, gimnasia mentala handia eskatzen dizuen. Horrela, bente irekiak. Bentsa, neuronak hor da biltza lanean. Alde horretatik, gero testuak ez dira testu politak. Gozatzeko moduko testuak ez dira. Eta horretaz aparte idatziten du, literatur lanak. Irakurri beharko dut zuen euroren bat, ez dakit irakurri dudan, ez? Ikasten ari ginean irakurtzen genituen liburuak eta testuak eta barria. Baina gero ja aztuta. Orain jaztuzu euskeraz irakurtzen, bai? Bai, a ber, niri gehiago gustatzen zait gaztelaniaz irakurtzen, onartu behar dut. Baina noizbenka sartzen dut euskarazko liburu bat, bai. A ber, euskaraz irakurtzen ditut testu asko, egunean zehar, lana oso euskaraz egiten dudalako.
Baina, eta gero, ni ere itzultzaile, baina testuza klasikoak, ikasleekin, nahiz eta laburrak izan eta oso erresak, aukeratu behar dira ere bai. Eta hori, baina saiatzen naiz bai irakurtzen ere, euskaraz ere bai. Beti badokat. Normalean tartekatu ite ditut. Hori badokat Toti Martínez de Lezearen bat, gutxi bar, tokatuko zaioa. Euskaraz irauzin nuen azkenen galdera. Hori ongi da. Niri mendia gustatzen zait, gehiago. Hondartzara bai, gustatzen zait errekak eta lakuak ere dituzten mendiak. Normalean rock, musika, rhythm and blues, folka ere bai. Ez, instrumentorik ez, baina ni behin baino behotan pentsatu izan dut, gustatuko zitzai dela gitarra elektrikoa jotzea, eta ez bakarrik gitarra elektrikoa jotzea, baizik eta zenatoki batean gitarra elektriko bat haustea. Bai. Orain irakurtzen nahi netz oso liburu kuriosoa, izena du Limonov. Eta da, Emmanuel Charrer, idazle frantses batena. Eta ez dakit ematen du gauza periodistiko bat dela, baina badakit novela bat dela. Eta nik benetan azkenean sinesterazi dit protagonista benetan existitu dela. Benetako pertsonea bat dela, eta horrek esan nahi du novela ona dela. Ikusi dudan azken filma, ez dena zuritzen, nien maiz ikusten dut, gehiago telebistan, zinean baino. Baina zineman ikusi dudan azken filma ez dakitzen izan liteken. Aurten handia ikusi dut, baina gehiago ere bai. Igual izan liteke azken filma, orain pentsatzen dudala, duela hainbat hilabeten naizela zinemara joaten. Bai, mendia, eskia, mendi eskia, igeriketa, bizikleta, bai. Elkararri, hori da mendia eta irakurtzea eta gero segurazki gehien gustatzen zaidan gauza, bidaiatzea. Aurtengo udan egon naiz Guatemalan eta Alpetan ere egon naiz, oso uda emankorra izan da. Eta idazten duzula, zein izan da azkenengo liburua idaztezuna? Joan den urtean, argitaratu nuen abenduan, Durangoko azokarako narrazio bilduma bat, Mendilloak izenekoa. Eta denak pixka bat girotuta daude fikzio lanak dira, denak daude pixka girotuta edo mendiarekin, menditzaleetasunarekin. Mendizalea zara? Bai, mendizalea naiz. Bai, eta, halako nek ikusitako gauzak edo esperientzitatik abiatuta edo ezagututako jendearen gandik pixkat abiatuta, halako historio ofiziozko historio batzuk asmatuta. Idazki laburrak dira. Bai, dira 10 narrazio labur. 10 narrazio labur. Zer baduzu zer irakurria orduan. Gomendatzen dizut oso ona delako. Bai, irakurriko dut. Eta zu, zinegotzia zara Artaxoako udalean, eta gaina kultur zinegotzia. Bai, kultura egiten duzu? Nahiko mugitua dugu herria kultura arlotik. Aurten izan da oso urte emankorra. Izan ditugu gauza batzu guk eginak, eta gero etorri zaizkiguna kanpotik batzuk zorionez sortatu delako herrian egitea, eta beste batzuk guk ere lagundu dugu hori ailegatu ahal izateko, adibidez. Lehenengo badugu maiatzean, maiatzaren 13-aren inguruan daukagu kulturastea. Jimeno Jurioren figura goratzeko pitin bat eta garrantzia emateko herrian, egin genuen bere jaiotze datarekin batera kulturastea. Orduan hor izan genuen oso aste polita,
aurten idazleak, lehenengo Artasoako toponimiari buruz, orain badakizu Jimeno Jurioren obra osoa argitaratzen ari, Pamela argitaratzen. Bai, eta aurten justu tokatzen zen Artasoako toponimia. Eta orduan egin genuen Artasoari buruzko astea. Gero aurkeztu genuen beste liburu bat Artasoar batek idatzia, eta herriko bandak Baztango dantzariekin egin zuten emanaldi bat, Acordes de la Tierra ditu zutena. Eta orduan dantza, antzerkia eta musika lotuta, erraldoiak ere, egin zuten horrelako ikuskizun bat, oso polita, egin zuten Artasoan gaztelaniaz eta baztanen euskaraz. Orduan aktoriak aldatego egiten ziren, baina beste guztia mantendu egiten ziren. Eta orduan hor aste hori bukatuta, gero baditugu antzerkiak edo gauzak, hilabetero badago zerbait. Baina uda honetan, tokatu zitzaigun planetarioak dituzugun Perseiden ikus hori begira da egiteko herritik, zen egiten zuten Arbaiunen, baina masifikatuta zegoen, orduan nahi zuten leku urbano bat. Eta orduan etorri zitzaigun, oso ondo. Eta orain dara matzagu 15 egun gelditu gabe. Zen landarte programarekin, dela Nafar Gobernuak daukan programa bat kultura eta herrietan egiteko, egin dute Artasoako iaia egun pertsonen artean musikal bat. Nahi dute musikal erraldoia egitea, eta orain egin dute aurkezpen moduan, ordu erdi bat. Eta aurreko larun batean, aurkeztu zuten. Eta gero kultur programaren barruan kontzertu polita, Suakai, eta aste honetan daukagu euskaraz saiatzen gara ere zerbait egiten. Eta orduan aste honetan izango dugu Sorgina Txirulina, eskatu diogu egiteko elebidunez. Baina bestiak euskaraz, eta gero ipun kontaketa batzuk tartekatu euskara eta jokuak eta gauzak, zen gure herrian A-ereduko haurrak dira gehienak, orduan ezin da egin, batzuk joaten dira Tafallako ikastolara, edo Garesera, baina gehienek ikasten dute edo A-eredua edo G, ze orduan. Dena dela, zaila da, ez? Herria, erretozu, 100 lagun mugitzea, alako lan bat iteko... Izan da oso polita, zen gainera landartek egiten dizuna da jartzen dizu artista bat laguntzeko eta eduki dugu Olatz Beobide gurekin. Olatz Beobide? Bai. Eta orduan egon da uda honetan tailerrak egiten herriko jendearekin eta gero batez ere gehienak ziren koro barruan dauden pertsonak, baina gero badugu dantzariak ere bai eta antzerkia gustoko dutenak eta orduan egin dute hori musika, dantza eta antzerkia batu. Hiru zuzendari bakoitza arlo batetan eta oso polita atera da. Bakarrik falta zaizue pastoral bat montatzea. Horretarako euskara faltako zaigu. Hori jartzazue 10 urteren buruan edo, halako jomuga bat edo helmuga bat. Gustatuko litzaidaken niri, baina. Hori, epe laburrean oso zaila ikusten dut. Iruñan ere egin izan da, baina, klar, Iruñan gehiago. Gehiago mendia, baina tapa gutxirekin. Roka edo kantautoreak asko gustatzen zaizkitere. Ez musikaren zatetasuna badaukat, baina ez dakit belarririk ez. Bai. Mikel Albiraren El mar que te debía. Aurtengo modan dagoen komedia, el último verano, ez naiz horitzen ondo nora duen... Bai, gustatzen zait. Aurten egun gutxi hondartzara, besterik ez. Tafallan nik uste dut hor egon direla zerbait egiteko, ez dakiz zer, baina, eta ondoko jende, herritako ere. Baina, kuriosoa da ez, nola herritan, herri txikietan, ze kultura mota sortzen ari den,
partaidetzan eta parte hartzean eta jendearen gaiamenduan eta implikazioetan eta oinarritutako kultura hori, ez? Batzorde irekia da eta biltzen garen bakoitzean botatzen da bandoa jendeak jakiteko bildu behar garela eta orduan voluntariak etortzeko. Eta egia da, ni badaukat kriston ekipo. Bai. 10-15 pertsona badaude hor lanean nirekin. Orduan, ni agian naiz burua, baina lana denon artean egiten dugu. Eta ideiak eta oso jende aktiboa daukat nire ondoan, orduan ematen dute gogo. Hori benetan importantea da, ze herri bati sekulako, herri txiki bati bereziki, sekulako bizia ematen dio. Olako gauza batek eta olako mugimendu batek. Orain badugu emakumeen elkarteak ere nahiko mugitzen da gauzak antolatzen. Eta patrimonioko ondare asteburu bat dago Europa mailan dela hilabete honen azkenengoa uste dela, edo hurrengoaren hasiera, jaz naiz hobetzen. Eta egin dute, hori prestatu dute, eta aber nola ateratzen den, zerkotik bizita bat, baina con mirada de mujer. Eta orduan hor ere izango da pitin bat ikuste dut. Beste modu batez ere ikusteko, ez? Orduan nolako ideiak badaude, gauza oso politak sortzen dira. Baduzue... Ni oso gustora nago lan hori egiten, beste gauza batzukin ez. Baina, bentsat alde horretatik bai. Alde horretatik bai. Artasoak badu zer eskenia, bai kanpokoi, eta bai barnekoi. Irakurketa kluba, ipuin kontaketa, egun astero badago ipuin kontaketa bat voluntarioekin, zen, klaro, guk ez dugu dirurik ordaintzeko, hori. Eta ordan voluntarioak joaten dira eta ipuina kontatzen dituzte. Kontatzen izkete zer aurrei edo helduei ere bai. Aurten saiatu dira egiten bat helduentzako eta azkenean ez da atera ondo, baina oporrak zirela eta ez da oso ondo antolatu batzeko jende guztia, parte hartu nahi duzuten guztie. Baina aurrekin, hirugarren, hau izango da, laugarren urtea, ja. Eta aste artero edo ostegunero badago ipuin kontaketa, bai. Eta egiten da gaztetan gainera hizkuntzetan, zen egiten dira gaztelaniaz, euskeraz eta ingelesez. Así que... Egun baten joan beharko dut, hartasua. Bai, hemen konbidatuta zaude. Mila etxera. Erkea txik. Igual ez da hemen kontatzeko moduko. Ez dakit, nik aspaldi honetan oso Iruñarekin oso haserre egon naiz urte frankotan. Eta horren pixkat gehiago gustatzen zait hiri hau. Ze falta zaion? Nik uste dut Iruñeko jendeari falta zaio gauza bat, atseginagoa izatea ondoan bizi denarekin. Nik uste dut ez garela atseginak, ez garela oso jende atseginak, ez ostatuetan, ez kalean, eta izan beharko genukela atseginagoak. Nik uste dut ongi bazkaltzea, bazkalduta gero pote batzuk hartzea, eta gero kafe torero egitea, berandu arte. Ikusi, nik behin edo behin, pentsatu izan dut, zen herritara joanen, Iruñean biziko ezpanintz, zen herritara joanen nintzateken. Eta ni oso gustora joan nintzateke, adibidez, Getxoko Portuzarrera. Hor biziko nintzateken ikusti dut gustora. Eta behin edo behin, pentsatu izan dut Bartzelonara ere joan nintzatekela gustora. Ez dakit zer emanen nuken herritik, etxetik eramanen dituzke gauzak, herritik ez dakit zer emanen nuken. Gainera, ez dakit, gaztaina postu bat. Nik ditudan bekatu gehienak aitorrezinak dira, baina pazientzia gutxi dut. Bai. Eta oso, nahiz eta alderantzez ematen duen, urduria naiz, urduri egia naiz. Bada jende pila bat miresten dudana. Baina ikusi, bat
Adibidez, Kika Munarriz. Kika Munarriz gustatzen zait bere izaera polifazetiko hori, umorea, txertatzeko duen nahikeria edo gutizia hori, nola pasa daiteken soziolinguistikara txiste bat kontatzera, eta izaera baikor hori, nik uste dut euskaldunok eta euskal munduan badugula, eta ni ere barne ezkorkeriarako joera, ematen du beti triste eta mutur beltzez gaudela, eta lakoetan topatzen zara Kike bezalako pertsona batekin, eta erratuzu, ez dakit, honek alako birrifarrea baldin badu, horrek erra nahi du gauzak ez daudela ingaizki. Nik Jose Maria Jimeno Juri ezagutu nuen. Bai, ezagutu nuen. Bueno, joan nintzen, nik uste dut 15 edo 16 urte nitula, joan nintzen bere nintzaldi batera. Eta izan zen hemengo Iruñeko jesuitetan. Jesuitek badute areto handi bat, zine areto handi bat, txikia ginenean joaten ginen zine ikustera. Eta eman zuen mintzaldi bat, eta izan zen, bere liburu ateratzuenean, Navarra nunco dijo no, al Estatuto Vasco. Eta orduan, eman zuen mintzaldia, eta bota zituen gauza batzuk, eta hor ginen gehienak, ni aur bat nintzen, baina ikusten nuen ze garrantzia eta ze pixua zuen. Eta gero, ni beti, eta behin hori diterazi nion, estuve en la conferencia que diste. Eta zera hierra egiten zuen, gertatzen da, pertsona polifazetikoa, ez da? Bai, nik ezagutzen nuen txikitatik. Txikitatik. Nire, familia rangoa gelditzen da piztekin bat urruti, baina nire aitaren ni jorio naiz. Eta nire aitaren lehengusu txikia zen. Baina bere arreba bizi zen gure ondoan. Eta gainera berak nire aitonarekin harremana zeukan. Eta orduan etortzen zen, Artasoara etortzen zen gehienetan edo iaia guztietan, joten zen bizita bat egitera nire aitonari. Orduan txikitatik ezagutzen nuen, pertsona bat zen, ez dakiz zer, ni hasi nintzenean euskal munduaren bizitzen eta murgiltzen, orduan, niretzako referente bat zen. Eta Artasoan euskaltzaleak ginen gehienok jotzen genuen askotan berarengana. Jose Mari, nahi dugula atera olentzero, orain dela 25 urte atera genuela lehen biziko aldiz, ez? Eta orduan, zer egin dezakegu edo nola, eta orduan iskribu bat egin zigun, Buzune atzeko herritik, oso polita, edo inauteri zaharrak berreskuratzen nahi genituela, Jose Mari, eta orduan berak ematen zizkigun direktriziak, ez? Joan zaitezte, adin honetan daukan jendearen gana, eta galdetu, honela, berak erakusten zigun, nolpisekatxe bat, nola egin ikerketa lan hori, ez? Eta gero, berak ematen zigun, berak zekienare bai, ez? Beti. Eta niretzako oso pertsona entrañablea, bera eta bere familia osoa, bai Elena, bai Roldan, baiti izan ditut asko. Nire txistea gustatzen zaizkit, eta beti esaten dut, ez dut inoiz ahaztuko, baina ni naiz txisteak ahazten duen horietako bat. Ez dakit, ez dut goraztu. Euskaldun gehiago izatea, zen denetaz dauka. Nire herrian, aurre historiatik, Trikura herriak bizitatzen, Erdi Arotik pasatuta, Erromatarren garaila eta dena, gaur egungo garaiera arte, orduan denetaz ikusten da, txikia izan arren. Kontutan izanik, jaioa naizela herrian, kanpoan bizi izan naizela, eta gero erabaki nuela bizitzea, ez dakit beste bat aukeratuko nuke. Baina aukeratzekotan herri txiki bat ere bai, pastan aldean edo hortik, bai. Zerkoa ezin duten eman, ez? Orduan. Ez dakit, genio txarragian batutan, ateratzea, bestela, ez dakit. Nahiko formala naiz. Kontutan izanik beti gustatu zaidala abestea eta ez daukadala gotzik hori egiteko agian abeslari beren bat, baina gero euskal munduan adibidez niretzako beti eredu bat izan da Jimeno Jurio nire herrikoan.
Roldanekin gainera, gero ere, gainera gure alabaren irakaslea izan da, eta, bueno, eta beste kontu batzutan ere izan dut berarekin harremana. Baina, pozgarria da, Jimenoren kasuan, segida izan duela, jarraipena izan duela. Jarraipena herrian, zuek, zuek zarete, baina jarraipena Nafarroan. Bera nola hasi zen ere, afusilatuen eta zen... Bere obra oso importantea da. Eta abia eman dio, edo bere lanetik abiatuta, gero zenbat nora ailegatu garen, ez? Eta euskeraren zera hori, berak hori zuk aipatu duzuna, azken Nafarroan, eta batez ere Iruñerrian, eta erdialdean, eta harriek euskera zite dute. Eta nola, gaur egun egiten ari diren ikerketak eta gainera marra mugitzen dutenak, ez zegoen hemen marra, ez, haratago zegoen, Ebron zegoen, ez? Ikaragarria da. Eta gero guretzako herri bezala, izan da, zen, klaro, Artasoak daukan informazioa ez dauka beste herri batek. Hori da. Zen, klaro, etnografia, historia, euskara, toponimia, berak ikertu zituen hainbeste gai eta gauza guztietaz egin zituen bere aurpegita bat bezala, nik beti izaten dut inurri bat zela, ez? Eta orduan, Artasoako artxibo guztiak miatu ondoren, kriston lanak egin zituen, orduan guk privilegiatua gara. Eta orduan horregatik prentsatu genuenean egitea aste bat, orain dela urte batzuk egin zen, baina galdu egin zen, beste modu batez egiten zen kulturaztea, zen bazegoen berari batez ere bere lana eta bere gauzei buruz, eta honetan badauka bere izena, eta gero bere obren zerbait ere bai, ez? Baina gero ja beste edozein gauza egiten dugu, zen, zabalagoa, bera zen dezala, ez? Berak gauza guztiei buruz egiten zuen, guk egiten dugu kulturaztea bere gauza guztiei buruz. Baina bai, bere lana guretzako oso importantea. Zor diogu, Artasuarrok, zor diogu, eltzor bat daukagu, bere obrarekin. Egun Jimeno Jurio ez diela izan. Hori da. Bakarra izan dela. Bai. Baina gehiale, baino gehiago dira bere obra, dela gehien idatzi duen idazle nafartar. Bai, ez dago inork ez duen idatzi. Bueno, bikote, ze ongi, zenbat ikasi dugun gaur gu zuen eskutik, benetan plazer bat izan da, zenbat kontu, zenbat aipamen interesgarri, gai pila bat jorratu dituzue gainera. Nola ikusi duzu zuek zuen burua? Polita izan da esperientzia aurrez ezagutzen ez zenuten pertsona batekin solasaldi bat mantentzea? Eroso izan da, eguztot bat ez ere erosoa. Bai, eta nahiz eta ez ezagutu, ez dakit. Genituen gauzak, ez? Bai, elkarri galdetzeko, elkarri izateko, baina, bai, errez. Horrela, aipamena egitearen zer izan da bestearen gandik interesgarriena edo aipagarriena iruditu zaizuena, hor buruan geratu zaizuena? Ez dakit zer esan. Kuriosoa egin zaizuen zerbait. Desberdintasuna adibidez, euskararekiko harremana desberdina esan den gure artean. Bion esperientzia, bakoitzaren esperientzia. Nire kasuan, jakitea eta ohartzea nola Artasoa bezalako herri txiki batean, azken batez herri txiki bada, nola sortzen aldiren eta nola sortzen ari diren hain dinamika ederrak eta hain dinamika politak, ez? Jendea mugirazita eta jendeari ematen du, herri txiki batean, jaia ezin zaiola jendeari alako kultura eskaintza bat eman, ez? Ganorazkoa. Eta ikusten dudanez, Artasoa meintzat bai. Eta presupuesto gutxirekin, Hori bai dela zaila. Bai, askotan zaiena hori izaten da, ezta? Horrek mugatzen du. Jendea burua baldin baduka pentsatzeko, eta norbait pizkatxo bat antolatzeko, egiten aldira gauza. Herri parte hartzailea da, genezake. Eta ideiak, pertsona batzuei bururatzen zizkien gauzak, gero jakin behar da nola eraman aurrera, ez? Baina... praktikan jartzea, bai. Oso politan. Hementxe amaitu beharrean gaude gaurko saioa, mi esker berriro hemen izateagatik, eta horrelaxe jarraitu eta beste bat arte. Zuei, gabiratxagatik.
Zenbat kontu interesgarri kontatu dizkiguten Maite eta Ingeru gaurko saioan. Beste behin ere gonbidatuek maila bikaina erakutsi dute. Hurrengo saioan beste bi lagun berri izango ditugu hemen, beraz ez ezazue galdu. Hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.